Hace 44 años, en 1975, las Naciones Unidas declaró el 8 de marzo como Día Internacional de la Mujer. Sin embargo, en otros países como Alemania, Suiza, Austria y Dinamarca venía celebrándose desde 1911. Año tras año ha ido cogiendo fuerza el 8 de marzo, convirtiéndose en un día para exigir los derechos de la mujer y la igualdad. El año pasado fue una fecha histórica, las calles se llenaron de morado. Por ese motivo, este año se conseguirá lo mismo. Y tenemos con nosotras a Ane Escondrillas, a Andrea Oscue y a Amaia Carilledo, miembros del grupo feminista de Sorgin Arabak. Eskerrik asko por venir. Zuri. Aldez aurretik argitu nahi genuen elkarrizketa hau bi hizkuntzetan egingo dugula, euskaraz zein gazteleraz. Gure burua behartuta ikusten dugulako bi hizkuntzak erabiltzera, gure helburua delako ahalik eta emakume gehiengana heltzeko, osea heltzea. Orduan hori, be bai argitzea gure hautu politikoa da euskeraz egitea, gure herriaren hizkuntza delako, baina elkarrizketa hau egingo dugu bi hizkuntzetan. Bueno, entonces, el 8 de marzo, ¿por qué se ha organizado una huelga general? Bueno, nosotras seguimos viendo necesario reivindicar que existe una falta de equidad en los cuidados de las personas y, bueno, pues históricamente las mujeres hemos ocupado el espacio privado, pues el espacio del hogar, donde cubríamos todas las necesidades básicas que un hombre necesitaba luego para estar en el espacio público, que sería, pues, el espacio del mercado laboral, de la acumulación y el capital. Hoy en día las mujeres hemos alcanzado el espacio público, estamos dentro del mercado laboral, pero ¿qué ocurre? Que estamos sobrecargadas porque seguimos cogiendo sobre nosotras todos esos trabajos de cuidado. Por lo tanto, estamos en el espacio privado, pero también estamos en el espacio público. Entonces, vemos una falta de equidad en la repartición de los roles de cuidado de las personas. Sí que el feminismo es algo transversal y en esta huelga no solo se va a tocar los cuidados, sino que hay diferentes ejes que también se van a trabajar durante la huelga. Bueno, entonces, ¿esta huelga a quién está dirigida? Bueno, greba dago emakume trans bollera eta heteropatriarkatu kapitalistak zapaltzen dituen sujeto guztiei bideratuta, baina erdigunean jarri zuzenean zapalduak gauden gorputz orori. Eta zeintzuk dira mobilizazio honen helburuak? Bueno, Anek lehen aipatu bezala, mugimendu feministak urte asko daramatza aldarrikatzen feminismoa izan behar dela eta dela mugimendu transversal bat, eta greba honen helburua da ardatz desberdinak jotzea eta aldarrikatzea martxoak 8 urteko gainontzeko egunak bezala borroka egun bat dela, eta horretarako helburua da kalera ateratzea, mobilizatzea eta heteropatriarkatuari planto egitea, pasa den urteko lemari jarraikiz, ez? Baina egia da aurtengo grebak desberdintasun batzuk dituela pasa den urteko paroiekiko. Aurten Euskal Herriko mugimendu feministak planteatzen du 24 orduko greba, bost ardatzetan, ikasleen ardatzetan, enpleguan, kontsumoan, pentsionistetan eta zaintzan. Orduan, greba egin daiteke, helburua da greba egitea ikaslekuetan, ikastetxetan eta unibertsitatetan, lantokietan, zaintza lanetan, be bai ez kontsumitzera, eta be bai gehituko zitzaion aurten kriston mobilizazioak egin dituzten pentsionisten bloke hori. Be bai adierazi nahi da, greba honekin ez dela bakarrik, osea, greba feministaren barruan sakondu behar dela gehiago, ez? Osea, ezin dugula greba feminista bat esan eta listo. Osea, greba feministak egiten diona da, kapitalismoari planto, delako, merkatua erdigunean jartzen duen sistema bat, eta zaintza eta bizitza uzten duena aparte, eta orduan, Anek azaldu bezala, emakumeon gain hartzen dugun lan bat delako, eta ez dituztela pertsonen beharrak erdigunean jartzen, egiten dio planto be bai patriarkatuari, dominazio sistema moduan, egiten dio planto, heteroarauari, erregimen bat dela, osea, aldarrikatuz, ez? Eta heteroarautik kanpo geratzen diren gorputzak, amatasun obligatorioa, eta horrelako beste espazio batzuk, problematika oraindik mahai gainean dagoela aldarrikatzeko. Be bai egiten dio planto kolonialismoari, esanez ez dugula bakarrik, ikusi behar gure burua,. Plentziako emakume bezala, ez, baizik eta feminismoak hartzen duela be bai, beste lurralde batzuetan borrokan dauden emakumeek jasaten duten beste herrialde batzuekiko zapalkuntza eta euren gorputz eta lurreko kolonializazioa, eta bai kolonialismoaren aurkako planto bat egongo da, eta be bai kapazitismoari planto egingo da. Orduan, egiten da, helburua da, lan uzteak eta ikastokietan ez parte hartzea, zaintzari uko egitea, batzea, gure kasuan herriko mobilizazioetara eta eskualdeko mobilizazioetara, eta zaintza lanak uzten ditugula egun horretaz aldarrikatzeko amantala eskegitzea balkoietatik, pasan urtean egin zan bezala, eta brazalete besoko morea eramatea. Eta bestetik zein da aurtengo leloa? Heteropatriarkatu kapitalistari planto, bizitzak erdigunean, lehen aipatu dugun guztiagatik. ¿Y qué se va a realizar ese día? Pues ese día, bueno, desde Lemoez Plentzia Gorliz hemos organizado diferentes asambleas en la que hemos organizado para los tres pueblos ciertas actividades por la mañana, por las que comenzaremos desde Gorliz quedando a las 8 de la mañana, después comenzará el chupinazo a las 8:30 y bajaremos desde Gorliz a Plencia todas juntas en manifestación hasta el astillero, donde a las 10 de la mañana se realizará un acto y luego comenzaremos a ir hacia Las Arenas, donde a las 12 nos reuniremos allí todas las mujeres de toda la comunidad y ahí se va, bueno, va a hacer una comida, se va a hacer una comida y luego una sobremesa y luego habrá diferentes actividades también para reivindicar toda esta manifestación. Eta, bueno, egitarau guzti hori sortzeko nola antolatu zarete? Bueno, llevamos ya un mes organizándonos en asambleas, asambleas abiertas a todas las mujeres de los municipios que ha mencionado Amaia, que son Plencia, Gorliz y Lemoiz, para entre todas de manera colectiva decidir qué vamos a hacer ese día. Y ya hemos realizado 3 y pues un poco pues eso, informar en esas asambleas qué trabajo se hace desde la mancomunidad y después cómo lo vamos a trabajar y cómo vamos a realizar el 8 de marzo en nuestros municipios. Entonces va a ser un trabajo así un poco de debate entre nosotras, de repartir trabajos. Entonces, pues eso, lo que comentaba Amaia, hemos creado ese egitarau que va a empezar, era a las 8 en la iglesia de Gorliz, parte de ahí, que creo que no habías dicho dónde el inicio. Y luego todo lo demás. Bueno, y por último, ¿queréis añadir algo más al respecto? Bueno, be bai komentatzea, gaudela eskualdeko asanbladetan parte hartzen, eta animatzen ditugula emakume edo neska gazte guztiak batzera deialdietara, eta be bai antolatzeko edo laguntzeko prest badaude hurbiltzea, eta be bai gehitzea martxoak 8ko aurreko asteburuan egingo dugula tailer bat danontzat gaztetxean, hainbat aldarrikapen panelak egiteko martxoak 8an eramateko, eta tailer desberdinak publiko egingo direla eta kartela atarako dala, eta gero egingo dugu poteo bat Plentziatik, intentzioa da ateratzea bafle bat, ez? Kuña batekin informazioa zabaltzeko eta apur bat lan hori jendea enteratzearena. Eta be bai, uste dut hemetik gonbidapena luzatzea, informazioa ez duenak bilatu ezala, sartu daitezela, adibidez Facebook orrialde bat dago M8 Bizkaia, bertan argitaratzen dutela informazio guztia, gero bai dago grebafeminista.wordpress.comen, hor daudela dosierrak, irakurketak, kartelak, albisteak eta jarraipen oso bat greba feministarena, eta be bai gehitu nahi nuke institutoan ikasleak daudela kriston kaina be bai sartzen, antolatze aldera eta informazioa banatzen ari direla eta kriston lan egiten ari direla. A mí me gustaría añadir que, bueno, que han salido bastantes quejas, mucha gente que no entiende cuál es el objetivo de esta huelga y dejar claro que es una huelga no mixta. O sea, es una huelga que solamente está, el llamamiento está hecho a mujeres, porque el objetivo fundamental es que se visibilice que cuando nosotras no estamos ejerciendo esos trabajos que históricamente, culturalmente, se nos ha incitado a hacerlos, pues los cuidados, carreras feminizadas, pues el cuidado de los demás, pues carreras como la enfermería, trabajar en residencias, ¿no? Siempre. dispuestas a cuidar a los demás, cuando nosotras no ocupamos ese espacio, que queda ahí un vacío, ¿no? Es representar eso. Por lo tanto, es una huelga no mixta en la que, pues, que quede bastante claro, porque hay mucha gente que lo pone en duda, que se ha llegado a enfadar, entonces un poco que quede claro que ese día el labor de los hombres es apoyar a las mujeres que tienen alrededor a que puedan unirse a la huelga con el resto de mujeres y ellos cubrir esas labores que ellas no van a realizar ese día. Bueno, ba, eskerrik asko Ane Escondrillas, Andoni Goskue eta Amaia Carriero, beste behin ere gurekin egoteagatik eta guztia azaltzeagatik. Zuei, eskerrik asko.